Familia eta udaleku zaleok. Denbora daramazue gure berririk gabe. Eta egia esan, guztia interneta dalate izan da. Egun hauetan arazoak izan bai ditugu konexioarekin. Hori dela eta, gaurkoan Arantza News berezi batekin gatoz. Bi parte izango dituna. Hasiko gara lehenengo partearekin, hona hemen gazteek zenbat lan egin duten beraien sorkuntza lanetan. Ikusi. Bai. Dago lan sentitzen naz, opera nau, eurin ork ez nau geldituko, egun goibelau, egun argi bigurtu nahi dut gaurkoan, gogo bateko teta, kale gertzen ez dut inoren baimenik, bier, dantzan azten nazi. Baita bigarren estrena toma bederatzi. Zaparra da goitik bera, da saltoka potxingoan, azki sentitzen azmi, busti-bustike, da guretan da goitik bera, ustaritzen zen gaztizen, bardin jausten diren, kalien, euritan dantzan, kalien, euritan dantzan. Sorkuntza lanekin jarraituz, 3 txerritxoen ipuina era ezberdinetan antzesteko parada izan zuten. Hona hemen gure 3 txerritxoen irudiak. 1000 euro eta zuen bizitza bilatu. 1000 euro, nik egingo dut, nik gure dutxegin Naiz zure bezino berriak, eta nahiz izan erabilita? Ez, jateko. Baina, ez bana zure egitzen botako zure kasitan. Nire fuertakin. Ez zuen direkiko. Dagoen dago! Top. Bai, nahiz zure bezino berriak, eta nahi dut sal kozinatzeko. Zer kozinatzeko? Lomoa. Botako dut. Ez da. Beste kasita bat! Bueno, zerbaitik ez dugu bakitxatxe batek. Hori da, bakuntzak begertan sandaliak landatzeko. Ni... Nik Eta orain, gaurko Arantza News berezionen bigarren partea hasten dugu. Lana ezik, divertitzeko eta ondo pasatzeko eta profitatzeko auker ere izan dute. Hona hemen, piztinako irudiak! Bat, bi eta hiru! Dantzan kalien, eurize da. Hirugarren txanda honetan ere, euskal musika garrantzitsu baten bisita izan dugu. Txanda honetan, Eskastik bisitatu gaitu. Zarautzeko taldeak, gazteen galderei erantzun eta sekulako kontzertua eman digu. Hemen duzue, beraiekin egindako elkarrizketa. Bai, Koldo, hemen gaude, oengo hastien, gugaz egongo dan taldie Eskasti da, eta kontzertue aztar dau. Da, bueno, hasteko, paro bat galdera egingo duguz. Lehenengo zuek gaztea maketaleak eta irabazi zenuen, eta nahi dugu jakin baia horrek bidiek zabaldu badatzu zen musika munduen. Bai. Gehien bat, hori maketaleaketan geho reperkusioa emateizu irratian sonatzen hasi ginen eta hola, eta horrekin batea kontzertu bastante gehiago hasi ginen ematen, eta bai, reperkusioa ondia nik uste dekala.
Eta oin diska barrezea atera duzue, maskarak deitzen dena. Eta zer da gehien bat disko horretan berbaitze zuena edo zer nahi duzu transmitiru kanta horikaz? Danetik dauletetan ez, kanta bakoitza azkenean historio bat esela da, independentea bakoitza bestetik, eta danetik gauza pertsonalak kantatzen ditugu, beste hartzuk gizarte guzkien gauzak kantatzen ditugu, aldarrikapen ditugu espazio bat hartzen dugu kantetan, eta horrekin bat esan dutena alde pertsonala handure bai, eta guk kezkak eta hori dena, letretan bidez adieraztitu. Eta amaitzeko hori, badakigu olako kontzertu bat ez zuela inoz egon, zarela etorri inoz udaleku edo egonaldi batera kontzertuek moten, eta zer espero duzue gaurko gabataz? Alde batetik pixkat urduri bagabe, ez? Lurizko izan dezun bezala ez dugu inoizin olako toki batian kontzertuik eta hori. Baina ez dakit, baita ere berezia da, ez? Ez da gauza bat ohiku badana guretzako behintzat, eta egia esan gogoz etorri geha, eta ber ze ateatzean. Hau da dana. Nungoa dire, zer dire. Aurrena kanta pare bat. Lujo, Gabon danoi, eskastik ez, Zarauztik gatoz. Eta guretzat, berezia kontzertu hau, publiko gaztetxua, zarrenak gugea, pixkat arraroa da. Talderdia gaude. Talderdia gaude. Akustiko formatuan joko deu. Beste behin bakarrekin deu, baina aspaldi, eta aztuta daude nola jotzen dian kantak akustiko formatuan. Eta hoxe, Josuk esan bezala, aurna bi kanta joko ditugu, eta gero orkestuko geha hobeto. Bandera madalmeak asue pare bat abesti dugu jota gero bilduri gabe esku altza, eta hitza hartu bai. Eta ez bakasue pentsatu, bi kanta hauek dirauten bitartian, galdera bat iteko. Nahi bai zuen. Horo da, ibiltzen ikasten. Entretenitzeko, zurik egiten gauzetan sakontzeko, aspermenarekin akabatzeko. Zaiten den getatik, duten ginenak. Bidea arti ontan sartzen den izena. Digitzerik zenari, zinen gehienak. Berrizastea bezala kendu digute. Zue bakarriko, La vida zormenia, emango dizu Txetxenia, emaidazu baka Pakistan, eta zuretzat Afganistan. Zer egiten duzuekin, emantarko zenuke bangin, lagundu lertarazten ira, eta gure kontu Kurdistan, eta gure mundua. Kendu digute.
ta gure mundua. Urania uzten badirazu. Bueno, eta gaurkoan ja, datorren urtera arte agurtuko gara. Hemen bukatzen baitira gazte gonaldiak, 3 aste zoragarri izan dira, 3 aste lanez beteak, 3 aste neketsuak ere, eta espero dugu datorren urtean ere zuekin komunikatu alizatea Arantza News honetan. Bitartean, izan gaizto eta egin herria.